Gaur arte ez zara ausartu, oraingoan erantzun egin duzu. Gure klaseko mutilek duten 8 bular goranzkoa, panderoaren narrua eta trikitiaren auspoa, rosa daukanez ark kamiseta egin diote berriz iseka, jendea zein den gaiztoa. Maritxuaren antza daukala, ta sartu bertan aiztoa. Nik pentsatzen dut jarrera hori, ez dela ganorazkoa. Aimatoi hauek ze ezagupen, burlaizezkoa musuan duten keinuaren arrastoa, ta nik impotentziazkoa. Ze tirabira gure biziko, lehenbiziko laurdenean, jokinek dauzka Espainiak gorri, bere gazte lerdenean, jarri nahiean kopeta beltza, beste guztiek ze esamesa, darabilten gehienean. Halako baten jeiki naiz eta neu hasi naiz aienean, damutu behar zaizu iraina, kaltetua zarenean. Ahoa itxi diot haserrez, ze umorea sarritan errez, egiten da zuzenean, goitik behera denean. Aurra zarela ikusten duzu, bizitza bete aukera, tan erabetan ala ez dela, oartzen zara bapatera. Berak askorik ez du esaten, baina besteek hartu zioten Maritxuaren tankera. Eta geroztik klase ertzean gotortu oida artega. Armairua da norbere baita, ta besten pentsakera. Tala esan diot lasaitze aldera, nola zalantzan dagoen bera, atera edo ez atera, egin dezagun batera.